Egun ondanoi, gaurko osoko bilkurari hasiera emango dotzagu. Lehenengoko puntuagaz. 2026ko ekainaren 25ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten batek badeko zer esanik edo? Bigarrena. Ezarri Amorebieta Etxanoko udal euskalteko ikastaro berrien prezio publikoa. Jon, azaldu aldozu mesez? Egunon guztioi. Nagusi eta gurasoen taldei zuzendutako euskera ikastaroetako orduak gehitzeko eskaria egin dute, bai ikasleek, irakasleek eta baita euskaltegiko arduradunak ere. Udalak erabaki du, 90-tik 120 igotzea ordu kopurua eta horren bestez ikastaro horien prezioa aldatu egin behar da. Aldaketa horrekin, ikastaroarengatik 16,25 euro ordaindu beharrean, 21,80 euro ordaindu beharko dira. Honi buruzko informazioa antolakuntzako batzordean eman zen. Orain bozkatu egin beharko genuke. Eskerrik asko. Zeuri, Jon. Egunon guzti hori, bagi esan da guk ere ondo ikusten dugu, presioaren ordutegin zelan egondan eta gehitu egindan, horreri egokitzapena ikusten dugu euskera sustatu eta bultzatu egin behar dela. Etorkinen artean, gurasoen artean, aitit eta maman artean, azkenan erabilera sustatzeko eta bultzateko ezinbestekoa direz hizkuntza bat. Eta horretarako guk alde bozkatuko dugu. Aldeko botoak? Hirugarren puntora joko dugu aldatu, lanpostuen zerrenda. Jon, azaldu aldozu mesez? Bai, egunon berriro. Puntu honetan, udal langileen lanpostuen zerrendan hurrengo aldaketa proposatzen dira. Lehenengoa, udalak udaletxean dauden administrari laguntzaile plazak administrari plaza bihurtzeko hartutako konpromisoarekin jarraituz eta legeak ezarritako epeak errespetatuz aldaketa hori egiteko barne sustapen prozesua ahalbidetuko du. 10 administrari plaza sortuko dira eta 10 administrari laguntzaile plazak ezabatuko dira. Bigarrena, udal barnean euskararen erabilera normalizatzeko bidean aurre egiteko, etxebizitza teknikariari eta ingeniari arkitekto tekniko lanpostuari 3. hizkuntza eskakizuna ezarriko zaie. Eta azkenik 3. udaltzaingoan 2 agente lehen plaza sortuko dira. Aldaketa hauen inguruan aurreko asteko antolakuntza batzordean azalpenak eman ziren eta orain aldaketa hauek bozkatu egin beharko genituzke. Eskerrik asko. Jon. Begomez. Egunon danori. Guk egia da beti mantendu izan dugun moduan pozarren hartzen dugula RPT edo langile taularen aldaketa hori ez, uste dugulako eta hasieratik mantendu izan dugun moduan Jon, uste izan dugulako beti legezkoa dela administrari laguntzaileei bere egitekoak administrari laguntzaileeranek izan ez direnean eta goiko kategoria gokoak izan direnean, eskubidez eta legez hori aurre ikustea, ez? Horrek aldi berean patente izten duela nolabait da, eta argi izten duena da, administrari laguntzaileak edo beraienak ez diren lanak egiten ibili direla, ez goragoko kategoriako lanak. Eta horretan, eta RPT-aren aldaketarekin ados egon arren horretan ere jarraitzen dugu mantentzen beste langileekin eta ekitatez jarduteko eta berdintasunez jarduteko eta beste udal langileekiko bereizketarik egon ez dadin, orain artean bezala beste langileei plus bat aurre ikusi zaienean, beraiei goragoko kategoriako lanak edo bestelakoak edo beraiei egokitzen ez zaizkien lanak egiteagatik legezkoa eta justoa eta bidezkoa izango litzatekela langile hauei ere berdintasun printzipioaren arira hori ere aurre ikustea. Ez bakarrik bere lanpostuak egokitzea baizik eta ordura arteko egin duten goragoko kategoriako lan horiek ere ordaintzea. Beti esan dugu aurreko legegintzaldian gainera hori aurre ikusita zegoela, orduan hori bera mantentzea eskatzen dugu eta jarraituko dugula hein handi baten hori bebai eskatzen, ez? Eta hemendik eta ikusita gainera gerturatu direla langileak, gure elkartasun osoa eta honetan jarraituko dugula eta jarraipen zuzena egingo dotzugula honek. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta behiz.
eskerrik asko, que nosotros también nos alegramos de que por fin vayan ya a cumplir sus deseos largamente añorados y pedidos, y que al final, pues eso, que nos alegramos, ¿vale? Eskerrik asko, Alicia. Alba? Nosotras nos vamos a abstener un poco en la misma línea de lo que ha dicho EH Bildu. Creemos que es justo un reconocimiento temporal en tanto en cuanto se dé el reconocimiento en la RPT, y nos vamos a abstener, aunque estemos de acuerdo también en las otras modificaciones. Aldeko botoak, abstentzioak, Laugarren puntura joko dugu. Adinekoentzako udal ostatu zerbitzua arautzen duen erreglamendua onartzea. Sonia, mesedez? Bai, hola. Ainoak esan dauen moduen, adinezkoen udal ostatua zerbitzuaren erreglamendua onartzera dakargu gaur, eta badakizue erreglamendua Amorebieta-Txanako udalean adinezko ostatu zerbitzua, egonaldi luzerako zerbitzua edo iraunkorra izango dela, salbuespen gisa aldi batekoa, 65 urtetik gorakoentzat izango dela, eta gradu bateko mendekotasuna egoeran daudenentzat. Laguntza intentsitate bajukoa izango da. Badakizuen lez, txostenean erreglamentuarekin batera ebazpen txostena dago, genero eragina duen ebaluatzeko txostena, eta bar. Eta orduan tokatzen zaiguna da, bozkatzea erreglamentua. A ber, kasu honetan, lehen egunean batzordean hitz egiten ibili ginen, ez da? Eta erreglamendu bat egon behar dela argi dago, eta puntu gehienetan ados agertu ginen, bai komentatu genduen aurreko batzordean, hor zeudela 3 puntu, 12. artikulua, eta beste batzuk 16. Puntu batzuk hobetzeko zeudela. Komentatu genduen, agian, eta komentatuko zenutela zuek ere, baina bialdu dozuenean barriro oingo bosketara ekartzeko ez da aldaketarik egon. Eta orduen, erreglamentu bat egon behar dela alde egon arren, guk ezetza boskatuko dugu zergaitik. Oraindik denbora bat dagoelako, horrek emendakin batzuk agertzeko, eta zuzenketa batzuk egiteko, eta hobetzeko proposamenarekin. Pentsetan dugu, bai, hor alde batetik, 12. artikuluan, 3. puntuan esaten da, 3 hilabetetan ez bada resoluziorik egoten, silentzio administratibo deitzen da hori, eta ez dakizer hori denegatu egiten dela, gu horregaz ez gauza doz. Zeratik, alde batetik, pentsatzen dugula dela, udala dela herritarrengandik gertuen dagoen instituzioa. Eta erantzun bat eman behar diegu. Ez dire egongo horren beste jenterik, erantzuteko moduen, eta pentsetan dugu zordiegula, eta ganera olako egoeratan dagoen pertsonei, zordiegula erantzun zuzen bat. Eta gero hor, 16. artikuluan, o epigrafean bebai, zer elementu, zer hartu aldaben, alkoholaren ez dakizer. Hombre, ezke dauz gauza batzuk ematen dabela idatzita daudela en el Pleistoceno. Ez dakit parkatu ez da... Eguneratu behar direla apur bat, zehorbe bai esaten dire beste kontsumoak eta, karo, zer sartuko gara muigorraren erabileran, ze hori be kontsumoak dira, dependentzia sortzen duten gauzak, orduan eta horrek ekartzen duen beste gauza batzukin, orduan egia da, logika baten barruan zerbait idatzi behar dela. Baina eguneraketa bat, zelan redaktatzen diren eta eguneratu egin behar direla gauza batzuk, uste dugu. Horregaitik, naiz eta horregaz ados egon arren, guk ezetza bozkatuko du. Eskerrik asko, Itxaso. aldeko botoak, abstentzioak, ezezko botoak. Behin betiko onartu 3 lurzoro industrialeko BE boroa finantzauto eremuari dagokion hiri antolamenduko plan berezia. Anartz, mesedez? Egun ondan hori, gai hau lurraldeko batzordean aztertu gendun eta hau batez onartu zen. Puntu honen laburpen txiki bat egingo dut. El presente plan especial pretende establecer la ordenación pormenorizada de la zona. El criterio que se establece como referencia desde el Ayuntamiento para la normativa es la continuidad con lo establecido para las zonas industriales colindantes ya desarrolladas. En este caso, el Parque Empresarial UI13 de Boroa. El 8 de abril del 22 se aprobó inicialmente en Junta de Gobierno el Plan Especial de Ordenación Urbana. Dicho acuerdo fue sometido a información pública. No hubo alegaciones
El 18 de junio del 26 se recibe el texto refundido para la aprobación definitiva del plan especial, donde se recoge el conjunto de cuestiones señaladas desde los informes sectoriales y las modificaciones o aclaraciones indicadas en el informe municipal. También constan incorporados en el expediente los informes sectoriales preceptivos emitidos por las administraciones competentes, así como el informe ambiental estratégico y los informes jurídicos y técnicos municipales, por lo que hoy aprobamos definitivamente el Plan Especial de Ordenación Urbana correspondiente a este ámbito. Eskerrik asko. Zeuria. Aldeko botoak, Seigarren puntua, behin betiko onartu bizitegitarako hiri lurzoruko Karmen egikaritza unitateari dagokion hiri antolamenduko plan berezia. Anartz, mesedez? Egun on berriro. Gai hau bebai lurraldeko batzordean aztertu gendun eta bertan onartu zen, eta puntu honen laburpena hurrengoa da. La unidad de ejecución Carmen constituye la pieza pendiente de ejecución de la trama urbana residencial de esa zona del municipio. Con su ejecución se finaliza el frente de la calle Carmen y se cierra la trama viaria que permite la conexión con la zona de Betarragane y con ello el anillo del circuito viario previsto para ese entorno. La ordenación pormenorizada de este entorno se prevé en el plan especial vigente aprobado en el 2022. El plan especial que hoy aprobamos pretende viabilizar la actuación mediante las siguientes modificaciones. La primera, modificación de la volumetría prevista, principalmente aumentando el número de plantas previsto, pero sin alterar los parámetros estructurales como la edificabilidad. Segundo, posibilidad de implantación de uso residencial en las plantas bajas, para la que originariamente solo se admitía el uso comercial. Tercero, reordenar la urbanización para, sin detrimento de la calidad de los espacios públicos futuros, ajustar los costes. Y cuarto y último, en el plan especial también se recoge que el vial principal tiene carácter de sistema general, siendo coherentes con el Plan General de Ordenación Urbana aprobado recientemente. El 7 de agosto del 25 se aprobó inicialmente el plan especial. Dicho acuerdo fue sometido a información pública. Durante el periodo de información pública hubo una alegación y el 21 de octubre del 25 se emitió informe de respuesta a dicha alegación. El 20 de febrero del 26 la Junta de Gobierno acordó declarar la unidad como zona de protección acústica especial y su plan zonal. El 30 de abril del 26 se presentó el texto refundido del plan especial incorporando el programa de actuación urbanizadora. El 6 de mayo del 26 se acordó la apertura de un nuevo periodo de información pública al documento debido a los cambios normativos existentes en materia de vivienda, suelo y urbanismo, y durante este segundo periodo de información pública no ha habido ninguna alegación. El 10 de julio del 26 se recibe el texto refundido definitivo para la aprobación definitiva del plan especial. También constan incorporados en el expediente los informes sectoriales preceptivos emitidos por las administraciones competentes, el informe ambiental estratégico, los informes jurídicos y técnicos municipales, por lo que hoy desestimamos la alegación presentada en su momento y aprobamos definitivamente el Plan Especial de Ordenación Urbana correspondiente a este ámbito. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Anartz. Bueno, esan behar dugu, gu berez plan berezia hau ez dugula txartu ikusten, bai atxanean bat faktore eta baldintzatzaile dekozen proposamen bat da, ez da? Urgozo polikiroldegiaren urbanizazioarekin lotura zuzena dauka, izan ere Urgozora sarrera irtera berri bat sortzea albidetzen dau. Egia da gaur egun Carmen kalearen peatonalizazioak ekarri dauzen trafiko eragozpenak arintzeko lagunduko dauela. Eta, bueno, jakina da gure taldearen posizionamendua bi proiektu honen aurrean. Autopistaren 3. karrilarekin egunen baten proiektu hau horrela ematen bada, Carmen kaleko sarrera desagertuko litzateke eta honek inguru guzti honen egokitze bat eskatuko dau. Eta egia da plan berezi honek, plan berezia aurreratu egiten dela eta 3. karrilaren proiektuak ekar ditzaken sarbidera zoi konponbidea mototziela. Eremu honetan gaur egun 12 etxebizitza dagoz, eraikin hauen eraizteak momentuz ez da aurkeztu alegaziorik ez plan bereziaren tramitazioa, baina egia da bai, momentu altzen danean balitekela
gatazka edo arazoen bat ekartzea. Eta, 76 etxe bizitza aurreikusten dira, eta 6 aparkaleku besterik ez dira aurreikusten, kanpoaldean, urbanizazioan. Orduan, iruditzenako aurreikuspen eskasa dela, are gehiago urgeosok egun jakin batzutan izango dauen kotxe kopuru handiara aurreikusita. Orduan guzti hau ikusita eta batez be proposamenak Urgoso polikiroldegiarekin eta Karmen Kalearen peatonalizazioarekin daukan harreman zuzena dela eta gure bozka abstentzioa izango da. Eta hala ere, etxe bizitza garapen guztietan eskatu izan dugu moduan, proposatzen dugu udalari dagokion irabazizko hirigintza prometzamenduaren 15% monitorizatu beharrean, etxe bizitzatan jasotzea, gizarte premia bat duten herritarrei bideratutako udaletxe bizitza parkea indartu ahal izateko. Beste barik. Eskerrik asko Izaskun. Aldeko botoak, abstentzioak, 2025ko aurrekontuaren likidazioan egonkortasunaren, zor publikoaren helburuaren eta gastu arauaren txostenan egindako zuzenketaren berri ematea. Miren mesedez? Bai, kaixo egunon. Hau antolakuntza batzordean komentatu genuen, baina azken finean egiten dana da, udaleko kontu hartzaileak, bai, Bizkaiko Foru Aldundiak egindako proposamena berrikusita, doikuntza batzuk txertatzeko 25ko aurrekontuaren likidazioaren egonkortasun txostena egokitzeko ontzat eman ditu eta horiek txertatu dira. Beste ebaluazio txosten honetan, aztertzen dana da, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeek 2024 eta 2025 bete beharreko helburuak betetzen dituzten. Badakizu hor daudela aurrekontu egonkortasunaren helburua finantziazio gaitasun beharra izatea 0,0a, zor publikoaren helburua finantza zor publikoak diru sarreraz finantzarioen gainean duen gehieneko 100koa izatea Bizkaiko toki erakundeetan 160a gehienez, eta gastu araua, gastu ez finantzarioen gehieneko aldakuntza 100koa zorraren interesak eta Europar Batasunetik beste administrazio publiko batzuetatik edo hirigintza kudeaketatik datozen funts finalistekin finantzatutako gastuen zatiak kenduta. Hemen 25erako zen 103,2. Hori dana aztertzerakoan, ikusten da betetzen dirala barkatu hiru puntuak. Eta horren ondorioz plan ekonomiko finantzieroa ez litzatekela beharrezkoa izango. Eskerrik asko. 8. alkateak eskuordetuta, tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Ester, mesedez? Bai, egunon. Tokiko gobernu batzordea 2026ko ekainaren 25etik uztailaren 20 hartutako erabakiak zerrendatuko doaz. Lehenengo, luzatu Amorebita Etxanoko udalaren adinekoentzako eguneko arreta zerbitzuaren kontratua. 2. Obra lizentzia Astepe auzoko 4. zenbakian dagoen eraikinaren barnealdea berritzeko, inguratzaile termikoa birgaitzeko eta igogailua jartzeko. 3. Lehenengo okupatzeko lizentzia Larrea UR bat sektoreko lehenengo poligonoko P30 lursatian eraikitako familia bakarreko etxe bizitza batentzat. 4. Obra lizentzia Boroa 30 ben dagoen baserriaren barrualdea eraberritzeko obra lizentziaren barruan fatxadak aldatzeko. 5. Behin betiko onartu Konbenio kalearen eta Larrabide kalearen arteko zatian Karmen kalea urbanizatzeko udal proiektua. 6. Onartu Karmen tartea gauzatzeko proiektuan deskribatutako obrak, Konbenio kalearen eta Larrabide kalearen tartekoa kontratatzeko espedientea. 7. Obra lizentzia UI234 almazene sektoreko P2 lursatian dagoen pabiloiaren handitzea zuten aurkako babesari buruzko araudira egokitzeko. 8. Obra lizentzia Ugarte bidea 52. zenbakian igerileku bat eraikitzeko. 9. Obra lizentzia Izar kaleko 7. zenbakian dagoen eraikinean abe bat sendotzeko. 10. Bikonsa S.A. Merkataritza Sozietatearen ordezkaritzak aurkeztutako berraztertza rekurtsoa 2026ko maiatzaren 8ko alkate dekretuaren kontra.
Dekretuaren bidez, ezetzi ziren Carmen kaleko urbanizazio proiektuko obren lehen ziurtagiriaren aurka aurkeztutako alegazioak, Konbenio kalearen eta San Miguel biribilgunearen artean. Oneri ezetza emoniako. 11. Obra lizentzia San Miguel kaleko 7. zenbakian dagoen eraikinean lehen solairutik 2. dagoen eskailera zatia ordezteko eta eskailera osoaren egitura refortzua eraikitzeko. 12. Berraztertzeko rekurtsoa tokiko gobernu batzarrak 2026ko maiatzaren 8 hartutako erabakiaren aurkakoa. Erabaki horren bidez, hirigintza lizentziagatiko tasaren zerga likidazioa onartu zen. Oneri be ezetza. 13. Lehenengoz okupatzeko lizentzia Larreako UR bat sektoreko P bat lurzatian eraikitako familia bakarreko etxe bizitza batentzat. Eta azkenengoko puntora joko dugu eskariak eta galderak. Baten bateko zer esanik?